Nina Goreze izan naiz, zinemagilea, bai muntaketan, bai argazki zuzendaritzan eta bai kolore postprodukzioan nabil, eta Piztiak telesailean kolorean sartu naiz eta kolore postprodukzioan lanean ari gara. Piztiak telesailean niretzat suposatu du erronka oso polit bat, ze normalean nik egindako lanen gehienak dokumentalak dira, eta dokumentaletan normalean zu naturaltasunera zuzentzen zea. Eta gertatzen dena baita ere dokumentaletan da gehienetan ez, baina materiala batzutan oso kaskarra etortzen dela, eta normala da, ni ere zinemagile eta argazki zuzendari izanez, baita ere dokumental gintzan lanean, ez duzu klipak edo materiala ondo lantzeko momentuak, edo hori baita ere jasotzen da kolorean, ez? Eta niri erronka hori asko gustatzen zait, ez? Gauza guzti horiek konpontzea. Kasu honetan, Piztiak telesailean gertatu zaidana guztiz kontrakoa da. Materiala oso ondo etorri da grabatuta, betikoak atxekin, baina oso ondo grabatuta etorri da, baina nik nuen askatasun guztia naturaltasun hori beste leku batetara bideratzeko, ez? Eta niretzat erronka oso polit bat izan da proiektu honetan askatasun horrekin pelia margotzea eta janztea. Eta nondikan abiatu nahi zen? Santik eman zizkidan hasiera batean erreferentzi pila bat fotogrametan eta pelietan, eta bai Amankai eta bai Santik eman zidaten beste gauza bat, askatasun oso handia, erreferentzi horiekin eta behar nuen laguntzarekin nire proposamena lantzeko. Eta, nik hasi nintzen jolasten, oso argi ikusi nun beraiek emandako erreferentzikin zenolako kolorea nahi zuten, kontrastatua, oso koloreztatua, oso saturatua batzutan, oso indartsua urdinetan, berdetan, horietan, referentzio oso onak zeuden baita ere ilunpetan zenolako kolorea nahi zuten ikusteko, baita ere barrun egiten zian kanpoa, barrunbeko planoetan eta kanpokoetan baita ere. Eta informazio guzti horrekin eta askatasun guzti horrekin hasi nintzen jolasten, eta gauza batzuk oso argi ikusi nituen hasieratik, beste batzuk kostatu zitzaizkidan, baina, horrela zein. Ezuna? Niretzat, gehien gozatu dudana da peli naturaltasun hortatik ihes egitea ni nahi nuen leku guztietara heltzeko askatasun guztiz. Hau da, etzela bai plano berdina errepikatzen baldin bazan koloreztatu behar modu berdinera, eta batzutan jolastu eta adibidez ate bat ikusten guztiz horia, eta beste nunbaiten horrela deitzen zidalako guztiz berdera bideratuta, ez? Hori normalean eta naturaltasun horrekin jolastu ezin daitekeen karta bat da, eta Piztiakin gertatu zaidana da, jolastu ditut maskarak eta sartu ditut koloreak hor por meter, baina gauza oso exageratuak egin ditut. Eta geroz eta gero exageratzen nindoan bitartean, geroz eta gehiago gustatzen zitzaizkidan planoak, ez? Orduan izan da niretzat apurketa bat. Limite horiek, normalean ditudan limite horiek kolorearen aldetik apurtzea, eta beste ate bat irekitzea, eta fikzio eta baita ere fantasia asko, ¿cómo es el género de fantástico? Fantastiko, bai. Eta genero fantastikoa den hausnarketa egin, baina beldurrik be, ez? Beldur hori kenduta. Hori oso polita izan da niretzat. Adibidez, telesaila hasten den lehenengo kapituluan, neskamutilak sukaldean dauden momentu horretan, adibidez, igual izan da, sekuentzia oso zail bat izan da niretzat. Zeatik, ez dakit agian usteet kea zegoelako,
eta ke horrek batzutan egiten zuen plano batzuk garbiakoak egotea eta beste batzuk igual zikinagoak, eta hori, klaro, logaritmikoan ikusten denean ez da nabarmentzen, baina gero kolorea sartzen desunean oso argi ikusten dira diferentzi horiek eta nola moldatzen den kolorea kearen aldetik. Saturazioak askoz komplikatuagoak dira lantzea, eta, bueno, adibidez, ez teknikoki, baina bai batzutan hori sentsazio hori ez, ulertzea zenolako sentsazioa nahi genuen, klip bakoitzean, nik horreitzen naiz zuk horretan esan zenidala, amankaik esan zidan, horrela esaten dut, amankai en tercera persona? Bai, baina Xanti Salvadorak eta zuk esan du, nahi dezun bezala, amankai esatia. Bale, amankaik esan zidan adibidez, esan nionean hor nengoela trabatuta, sentsazioen aldetik deskribatu zituen batzuk, ez? Ni horreta erabideratzeko kolorea adibidez, desasosiego, ez dakit zer esan zenidan, no? Que no apetezca estar en esa cocina, ez? Eta esan zidanean hori, que no apetezca, una cocina que no apetezca estar. Olako gakoak asko laguntzen didate kolore hori aurkitzea, eta gero baita ere gertatzen zait oso pozik nago batzukin, askokin, adibidez niri asko gustatzen zait Carmen eta zera nola ditzen da la de pelo rizau? Nora. Carmen eta Nora elkarrizketan daudenean, sukalde hori alako mosaiko, ez nola esaten diran, los azulejos. Azulejo horiek eta nola koloreztatu den urdin horretara, adibidez, sentsazio, sukaldean bizi den iluntasun hori asko gustatzen zait. Gero baita ere, June nola ditzen da pelian? June deitzea Miren. Miren. Miren eskailera horiek igotzen dituenean, ez? Eta atera begira geratzen denean, eta sekuentzi horira bultzatu nuena asko gustatzen zait. Begira da hori, ez nola okertzen duen begia. Eta niri usteet oso intensitate polita hartu duela kolore hori. Oso polita iruditzen zait zuek hartutako arriskua, zuek egindako proposamena, oso ambiziosoa iruditzen da, printzipioz, ez? Eta igual uste dezu hor olako produkzio handia egon behar duela, edo eta gero pixkanaka lantalde guztiak nola funtzionatzen ari diren ikustea eta nola garen denok artisauak, ez? Eta nola bakoitzak bere lana hartzen du eta olako sare bat osatu dugun, eta ez aurrekontu oso handi batekin horrelako telesail baten gai bati aurre egitea oso ausarta iruditu zait, eta erakusten ari piztiak gauza oso politak egin daitezkeela gure talentuarekin eta indarrak batuz. Eta bai, horren aldetik oso harro eta pozik nago lantaldearekin.